Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara balo. Irumendi telebista, mendiaren sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista, mendialdean sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista. Kaixo denoi gutaz Eta Maren gara, lehenengo mailako ikasleak. urduri gaude. Gure lehenengo telesaioa dalako. Asko disfrutatu. Asteko aurreko telesaioko irabazlea esango dugu. Nor ote da? Jorge da. Zorionak, Jorge! Maiatzeko urtebetetxeak esango ditugu. Asteko bigarren mailako Zunai, lauean eta laugarren mailako Salome, Emili, hogeita seian. Seian, gero, bosgarren mailako Julenek 11an eta Salome 26an. Seigarren mailako Eki 7an eta Marranek 9an. Irakasleak Arantxa eta Iratik 15an. Eta Amaia 25an, gero Ana 31an. Zorionak denoi! Adi laugarren maila, hau da zuen galdera. Zenbat urtebetetxe izan ditugu? Adi laugarren maila, hau da zuen galdera. Zenbat urtebetetxe esan ditugu? Agur iradi. Agur! Kalera aterata plazan naiz lagunen esperoan. Bostekoa eman ta indartsu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara balorea. Kaixo, honi nintzen dauzu? Postelez, nik aiet. Irribarra handia zuena da, mila esker benetan. Sor dezagun ba mundu berri bat hemen denontzat lekua izango duena. Guztitzagun gehiuak etxean, ta iraikiltza bola bat. Ametxen jaiotegia izango da, ta zuen ongietorria izango zara. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuago gara, arazorik
Arazorik baduzu zetaz gurekin denok izango gara baloreak. Bat, bi, hiru, lau. Batera indartsuago gara. Arazorik baduzu zetaz gurekin. Kaixo denoi! Haien. Malen, eta zenduja gara. Nolega egona gogoratuko dizuegu. Goizean maestura joan ginen. Gu dantza bat egin genuen. Gogoratzen zenuten? Ordua bideoa! Goazen amaika. Bizitza zukutu. Bizitza zukutu. Gure arteko festa bezalako inkesta. Dantza eterralean, etxean zein kalean. Ikermana ez dagun, gure pozalagun. Batera gauda egun. Bizitzaren maitale, dantzaka kantzaren. Zuekin itxuan harmonia zorrentzuan. Maitasunak partekatzen laguntasuna adoratzen. Euskara horatzen. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Adi hau da zuen galdera. Nola deitzen da beste egin genuen dantza? Adi, hau da zuen galdera. Nola deitzen da maestun dantzatu genuen dantza? Besteek zer egin zenuten gortzen gara. Agur iradi. Agur! Kalera aterata plaza naiz lagunen esperoa. Bosteko haimanta indartsu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Batera indartsuago gara. Arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara baloreak. Besteek zer egin zenuten goratzen gara. Ez dugu hasten. Bigarren mailakoak aukera berriak dantzatu zituzten. Bigarren eta laugarren mailakoak antzerki musikatuak egin zenuten. Egia beraiekin mundua ezagutu genuen. Bigarren maila eta seigarren mailakoek bertsoak asmatu zituzten. Maeztukoak ere eta korrika dantzea egin zenuten. Ze ondo pasatu genuen. Gero autobusa hartu eta Olibarriara joan ginen. Bazkaltzen ospizka bat pasatu genuen. Baino, gero pista jolasa hasita, korrika ibili ginen alde batera bestera. Primeran pasatu genuen. Agur iradi. Agur! Kalera aterata plaza naiz lagunen esperoa. Bosteko haimanta indartsu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Batera indartsuago gara. Arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara baloreak. Kaixo denoi! Gu
June. Eta gari gara. Bat egingo dugu. Bai, magia truko batzuk ikasi ditugu eta oso ongi pasatu dugu. Magia egiten ikasi nahi duzu, Ikusi bideoa! Kaixo denoi! Gu, Pepe, Idi eta nahi gora. orain magia truko batzuk egingo dugu. Ikusi dago pilota bat. Eta orain ez dago. Orain nire txanda da, pentin bat eta pañuelo bat. Jartzen dugu hemen, azpian, egiten dugu. Ez dago. Ikusten duzute pilota eta mugitzen da. Agur. Hau izan dira gure trukoak. Begira zenbat truko ikasi ditugun. Zu bai magona, Pepe. Orain galderaren txanda da. Adi bigarren maila. Hau da zuen galdera. Zenbat truko egin ditugu? Adi bigarren maila. Hau da zuen galdera. Zenbat truko egin ditugu? Ene arte zien. Agur iradi, Agur. kalera atera eta plaza naiz lagunen esperoa. Bostekoa eman ta indartsu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herria. Orain errezetaren txanda da. Koa eman ta indartsu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Badakizuenez, errezeta tailerra egiten dugu bearekin. Errezeta pila bat ikasi ditugu. Orain, gure errezeta sekretua azalduko dizuegu. Palmerita. Haien palmerita. Aizen. Berriz, azten naiz nik. Palmerita. Bi osagai bakarrik behar dira. Ostorea eta azukrea. Eta 3 pausotan bakarrik egiten dira. Lehenengo, labea piztu. Ondoren, ostorea jarri, azukrea eta azukrea gainetik eta azpitik jarri. Gero, roilituak egin eta zatietan moztu. Labean sartu eta listo gure palmerita. Adi 2. maila, hau da zuen galdera. Zenbat osagai behar dira palmeritak egiteko? Adi 2. maila, hau da zuen galdera. Zenbat osagai behar dira palmeritak egiteko? Osatxu dira. Ene arte zien. Agur iradi, Agur. kalera atera eta plaza naiz lagunen esperoa. Bostekoa eman ta indartsu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Atzera indartsuago gara, arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara balorea. Atzera indartsuago Kaixo berriz ere.
Badakizue zer ospatu genuen apirilean? Liburuaren eguna. Superipuin asmatu genuen eta marrazkiak egin genuen. Gainera, liburu azokan liburu desberdinak ikusi eta irakurri genituen. Gurasoak etorri ziren eskolara txipina irakurtzera. Eta DBH-koek irakurri zuten. Oso ondo ulertu genuen. Bukatzeko horri markatzaileak egin genuen. Ze ondo pasatu genuen. Dinoaventura eguna. Bazen behin, dinosauru bat mendi izoztu batean. Baina dinosauru hau berezia zen, iaia beti lo zegoelako. Horregatik deitzen zioten dinosauro lotia. Hirugarren ziklo. Hau da zuen galdera. Nola deitzen da denon asmatu genuen superipuina? Hirugarren ziklo. Hau da zuen galdera. Nola deitzen da denon asmatutako superipuina? Arazorik baduzu zetoz gurekin denok izango gara balorea. Kaixo, Polina izanen dauzu? Postela ez nik aien. Irribarra handia zuena da, mila esker benetan. Sor dezagun ba mundu berri bat hemen denon txaldeku ez. Bukarara iritsi gara. Plazera esan da. Zigarren maila, hasi prestatzen. Laster arte! Telebista, media